Kaixo, ongi etorria. Kontuan hartu eskala zer den, errealitatea eta paperean duguna antzekoak direnean, proportzioa dagonean, eskala izango da antzekotasun arrazoi hori, beraz zatiketa bat da. Eta jarri behar dugu distantzia planoan edo mapan eta izendatzailea distantzia errealitatean. Bi motatako eskalak daude, bat da zenbakizko eskala, denean bat zati zenbaki bat da planoan edo mapan eta beste zenbakia errealitatean, biak dira unitate berdinekoak, hauek dira zentimetroak eta hau ere beraz zentimetroak dira, eta bestea da eskala grafikoa. Eskala grafikoan azaltzen da hemen bezala zuzenki bat eta zatituta dago. Zati bakoitzak hemen esan nahi du adibidez 0-tik 10-ea, 20, 30, 40, eta behan jartzen du zer diren. Kilometroak, metroak eta bar. Guk neurtzen dugunean, hemen bezala, jarriko dut, zentimetro bat. Horrek esan nahi du, zentimetro bat planoan edo mapan, errealitatean 10 kilometro direla. Hau nola pasatuko genuke adibidez, eskala grafiko hau, zenbakizko eskalara. Era hontara. Jarriko dugu. Bat zati eta bat zerdia zentimetroa. Eta behan, 10 kilometro. Beraz, hoi horrela baldin bada, badakigu zenbakizko eskalara pasatzeko jarri behar ditugula biak zentimetrotan. Bat zentimetro eta behan pasa beharko dugu kilometroak zentimetrotara. Hortarako gogoratu zaitez dugula kilometroa, hektometroa, dekametroa, metroa, dezimetroa, zentimetroa, milimetroa. Kilometrotik zentimetrotara. Bat, bi, hiru, lau, bost. Beraz, bost zero jarri barezkiot. Bat, bi, hiru, lau, bost zentimetro. Eta horrek esan nahi du, izango litzatekela zentimetroak kentzen baritugu, bat zati eta honek esan nahi du milioi bat. Eskalau eta eskalau baliokideak dira. Hau da grafikoa eta hau zenbakizkoa. Orain, eingo ditugu ariketa batzuk. Adibidez, hemen plano bat dugu eta ikusten den bezala zentimetro bat 40 zentimetro dira. Az gaitezen neurtzen atea. Atearen distantzia zein da? 0,2 zentimetro. Beraz, 2 zentimetro bider zerrekin egin behar dugu 40ekin bidertu. Eta ateatzen zaizkigu 80 zentimetro. Hori da atearen zabalera. Bestetik jarri dezakegu gelako luzera. Neurtzen badugu 0-tik 13-ra. Beraz, 13 zentimetro bider 40. Berdin 520 zentimetro. Hau pasatuko dugu metrotara. Zentimetrotik metrotara bat, bi. Beraz, bat, bi, 5,2 metro. Zabalera. Gela hontako zabalera, 11,3. 11,3 zentimetro. Bider berriro 40, hor jartzen duen bezala, berdin 252 zentimetro. Hori pasa behar dugu metrotara. Bat, bi. 4,52 metro. Ezkerrean estatu batuak ditugu eta eskubian Brasil. Orduan, neurtuko dugu adibidez Rio de Janeirotik Brasiliara. Zenbat kilometro dauden. Eta hortarako eskala aurkitu behar dugu. Eta hemen dugu. Zer jartzen du? 0-tik 160 kilometro. Eta distantzia zentimetro bat. Zer egin behar dugu? Neurtu behar dugu.
Brasiliatik Rio de Janeirora zer distantzia dagoen? 0-tik hasi eta 4,6. 4,6 bider 170 kilometro. 170 kilometro berdin 782 kilometro. Daude Brasilia eta Rio de Janeiron artean. Beste mapa honetan ikusten dezun bezala eskala anitza dugu. Batetik dugu goian 0, 100, 200, 300, 400 kilometroak, hori eskala grafiko bat da, eta behan 0, 100, 200, milak, beraz, bi eskala grafiko ditugu. Zergatik azaltzen dira miletan, ze Australian, estatu batuetan eta beste estatu askotan, milak erabiltzen dituzte eta ez gu bezala kilometroak. Eta bestetik jartzen du zenbakizko eskala. 1,9 milioi. Eta nola egin da mapa hau? Azimutal ekibalentea edo baliokidearekin. Ikusten dezun bezala, longitudeak eta latitudeak ez dira paraleloak. Ikusten dezun bezala, joango dira elkartzen, ipar poloan. Kalkulatuko dugu Las Palmas eta Madeiran arteko distantzia. Orduan, jetxiko dut, hemen dago Madeira, hemen dago Las Palmas, eta neurtuko dugu ze distantzi dagoen. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zentimetro. Hori jakinik, igoko dugu 0-tik 100. Ikusten dezun bezala, 0-tik 100 dago 1,1 eta 1,2 artean gutxi gora bera. Orduan, erabiliko dugu 6 zentimetro. Bider eta eskala esan dugu dela 1,9 milioi. Orduan, egin behar dugu 9 milioikin. Hori, ateatzen da. Eta lehen ikusi dugu, zentimetrotik kilometrotara pasatzeko egin behar dugu. 1, 2, 3, 4, 5. Beraz, koma, 1, 2, 3, 4, 5, hor da koma. Horiek zentimetroak baldin badira, 540 dira kilometroak. Baina batzuk ez dute kilometroak erabiltzen, mila baizik. Orduan kalkulatuko dugu baitere zenbat mila diran. Hortarako erabiliko dugu beste bide bat. 3ko erregela. Mapa zentimetrotan, errealitatea miletan. Orain, proportzioa behar dugu. Eskala grafikoan beko aldea erabiliko dugu, milena. Orduan jarriko dugu 0-tik 100, 1,8 zentimetro. Beraz, 1,8 zentimetro dira 100.000. Guk zeban neurtu dugu Las Palmasetik Madeirara 6 zentimetro. Beraz, isara behar duguna. Eskalak zer dira? Proportzionaltasun zuzenekoak bai. Beraz, izango da 1,8 6-ren berdin 100 zati isa. Bidertzen pasatzen badugu 1,8 isa berdin 100 bider 6 600, eta egin beharko duguna da isa berdin 600 zati 1,8 berdin 333.000. Eta honekin eskalak ulertu dituzuelakoan, beste bat arte, agur!